canta la fruta prohibida. Busca su número. Sí, señor. Benetan ederra zaude egon horrekin, neska zurekin egon nahi dut, nire web berri estreinatu, ta gau osoa dantzatu. Ronkola, belarona, neska polita, beladona, egin dezaguna modioa, aztu ezatu zure exnobioa. Agur esaten didazu, baina badakizu nirekin egon nahi duzula. 20 minututan imaginatu egin ditzaz, keru gauza guztiak maitia. Heldu nazazu, besarkatu nazazu, lehio apurtuko dut kasu. Kristalen artian, zaurien artian, irriak garrasiak fantasiak goioa. Beroa somatzen da bere logelan, ez dago inor soilik irratiak kandelak. Ni zurekin ta zu nirekin, egan egingo dugu biok elkarrekin. Nire belarra zara, maitia joango gara, baina zakigun ora bidea. Biok egingo dugu, ardoa ere badugu, bada hartuko dugu gurea. Beian zorua, goian zerua, beira mundua, biratzen den moduan. Zuain gerua, zude abrua zara, 20 minuturekin soberan duzula.